Hello! Ongi etorri mendialdiakera, eta ongi etorri beste behin ere nire YouTubeko kanalera. Gaurkoan Pirineotara etorri gara, eta lehendabizi Pirineo Nafarrean egin dugu geldialdia. Nire atzean daukadan Eskaurre mendia dugulako gaur helburu. Dentro bideo! Que no sale mi cabeza. Another hot joint. Another hot joint. Drop the joint with my town. Tell 'em, girl, you better get on out there. Egunon Pantikozako balneariotik. Bigarren egun honetan Midi Dosaura igotzeko izen ginen. Baina goizean Facebookera sartu eta datorren astean Trail Valle Etena ospatuko dala ikusi dut. Beraz, ibilbidearen zati bat egitea erabaki dugu eta helburu nagusitzat Garmo Negro hartzea. Bera baita maratoiko eta ultrako gailurri gorenena. Here we go! Si preguntaste, si averiguaste por mí, ahora estoy mejor que nunca. Es mejor solo que mal acompañado. Ahora como no lucha, voy a seguir cantando, produciendo, viendo la vida de color. Voy a seguir siendo Yerko el inmortal hasta que se saque el malecón. Hemen gauz, paraje ikeragarri honetan, eta zelan ez, galdu gara. Ez daki beste bidetxu betartu dugu gorantza, eta zigara igon da gertu gara hemen arrokatan, eta hemendik ez dau biderik, esan dozkue, sendero batera aldu behar garela horra, eta hortik ja koiadora, eta koiadotik gailurrera, beraz? Berantz eta barriro gorantz. 3.007 metrotatik agurtzen zaituztet. Komeniko litzateke bidea markaren bat egotea, hainbat alditan galdu garelako. Hemen atzean dudan panoramika ederra, inguruetako mendi ospetsuenez osatua dago. Eta horretarako, gia bat topatu dut hauek denak zuei azaltzeko. Beraz, dentro bideo! Hemen daukagu Jurgi, Errenteriko guregia. Bueno, hemen mendi asko daude, hasiko naiz lehenengo infiernotik, 3 horiek diela. 3 hemen aurrean dauden 3 horiek. Gero, han atzean justo Midi Dosaura, mendiei ezagun bat. Gero, han atzean bi anaietak, egiten dela Bertize anaiek eta anaiek. Eta justo berazpian ez dela ikusten dagoela ibon bat. Gero ere daude Osko Jaraba, han urrutian ikusten dela. Eta pues, jakatik ikusten den mendia ere hemendik ikusten da. Oroel deitzen dela, han atzean. Eta atzean dagoena, Monkaio deitzen dela, pues Monkaio, horrek ikusten. Zer iruditu zaizu igoera? Zelakoa? Gogorra, batez ere harriak suelto zelako eta orduan pues, atzeraka joate zinelako bezala edo. Baina ederto igon dozu, ezta? Bai, saiatu naiz. Ondo ba! Eta mendia gustatzen zaigu. Ederto, eskerrik asko Jurgi. Hasta que se saque el malecón. Hasta que se saque el malecón. Dilo. Hasta que se saque el malecón. Hasta que se saque el malecón. Bona tarda! Gaur be 4 ordu eta piku ibili gara Pantikozatik gora. Eta nire belaunaia negarrez dauz. Baina hau da guztetan jakune, ezta? Eta inbeste denpora geldi egon ostean, bat, ez lo que toka. Aurkitu genituen gure ametsa, aurkitu genituen itzalpea, aurkitu genituen gure izarra, aurkitu genituen aspaldia.
Rama Castilla de Tena. Zaiende gallego eta pantiko esatik oso gertu dagoen herri txiki honek, zirrara berezi bat transmititzen dozku. Mendiez inguratuta dago Pirinioetako herri askoren bezala, eta horrek bere txikitasunean oso handia egiten deu, non nahi begiratuta paisai ederrak ditugulako ikusgai. Sexuarekin bat izango gara, zitaniko sartzen dugun bakoitzean, ta geure burutik joan daitezela gizarteko iritzi guztiak. Toki polita asko egongo dire munduen, baina momentu honetan ez nuke hau zergaitik ere aldatuko. Nire eskumaldean Anaie dekot, eta ezkerraldean Midi de oso. Eta erdian, bien artean pakea jartzen duen laku ikaragarri hau. Baina gaur egun esan behar, askatzeko garaia da, ziztuta besarkatu, geure gorputzez gozatu, lotxik gabe ezagutu. Sexuarekin bat izango gara, zitaniko sartzen dugun bakoitzean, ta geure burutik joan daitezela gizarteko iritzi guztiak. Let it go, can't hold it back anymore. Let it go, turn my back and slam the door, and here I stand. Anaiet, Midi. Anaiet, Midi. Anaiet, Midi. Anaiet, Midi. Anaiet, Let it